antolatzen izan, umeak gerratik ateratzeko bidaiak batzuk. Joan zian bestaldea, Belgikara, bera joan zan Inglaterrara. Habana barkuan, 4.500 ume joan omen zian, 500 irakaslekin. Han joan ginen, poizurazko pilak. Eta desembarkatu gendun zean, El Arrochel, Frantzin. Nera txar Rusiara bialtzen ez ezta. Hor txartel batzuk ipini zezkuen, agratzena txartel batzuk ipini zezkuera, ba, txuria Rusia, Frantzia, edo ematea, eta iban egi Frantzia ipini ez deni txuria. Gure amak ezekizan horazo egazen ikan be. Are kartuta barkuan, dani txekinan izalako. Baina are dana pa Belgikara. Da jente dana negarrez, dana negarrez bai ba. Bakar zoi azte mutikuak eta neskak eta txikisak eta pena bat emu zizuan. Zen, zei hilabete egin zen. Konbentuak, leno monjak eta hola zienak, danekin zituen bialdo. Eta jo, ba, lokalaietan, gu. Araileo ginen Frantzia eta kolonian, ba, berreta marla egunen, ume mordo bat. Kuartela hundi baten ongin zen, eh? Loitzen esteretan horrik urrezko literatan, baina asko ongin zen, eunde berrogeta marla egunen ongin zen kuartelien. Egon ginen gu, handi nuena, hauzi lokal hau izatea moruen, baina handi izan. Kuartuek, bako txabere kuartuek, egiten gini zen, iserakin. Iserakin da mantakin, kordelak ipini, da bako txabere errepartimentuek egiten gini zen. Eskolako pabelloia, librezeo, eta hor du nintzen guen, buelta guztin, oiak jarri, oiak. Be banketa, hiru tabla eta gaine txorrokak egindako koltxoiak. Bakizu txorroka zer den? Baina, hartuan... Azal lehorra. Eta geho, itz zituen jaso etxeta, hola txikienak. Eta nio nintzen, matrimonio baten etxian... Matrimonio bat etorri zen, da ume bat nahi gara. Familiarekin bizi izan nintzen, niru urteo. Ederto baina triste lehenguan, triste beti negarrez da. Eta, bai, eti negarrez nien, familize, rekordando la familia. Ezelako tristezi llegaz, ahi, etxekoan akordoaz, etxekoan akordoaz. Lehen okartie, jakin beze asko, hamar urte eta, bueno, ose, bai, haitxek eskibuzko letrak, haitxuteko moduen askeza, bai, familize bat izin bidala, eta bukoen neba, da nizan manegar. Zeman agar hartun kartieta, esan da, zepazten jatzen. Etxera gure dut, etxera gure dut. Orduen Frantzian eman ziren gure hauenak, almuzkoen gure hauenak itxeko libertadi. Gure hauenak Ameriketa fuen, pasaporti preparauko eta nobiela, eta gure hauena bertan gelditu, bebai, eta gure hauenak etxera bueltau, bebai. Da guzelan relazinu ekartaz gauken aitia makin je, betortzeko etxea eta betortzeko etxea. Esan duzkun, gure badu Barcelonara edo etzera. Da guk esan guen, Barcelonara gerra da ustabe etzera. De kartxo zen etzera. Frantziako amak, hemengo ama, ezpa etortzen. Beran bezuekin ez ez zela soltauko. Txeste nahi soltatzerik.